argi neukan, niri faltatu zitzaidan, ez? Figura hori, edo aukera kirol psikologo batekin lan egitea. Faltan zergatik, orain badakit, bere garaian, emozioen kudeaketan laguntza hori eukiko nuela, ez? Edo zer gehiago akatsak kudeatzeko edo akatsetatik sortzen diren emozio desatsegin horiek kudeatu ahal izateko. Zer gehiago autoesagutza lantzeko. Nire indargune eta ahulezien kontzientzia hartzeko. Eta, bueno, azken bat esatekotan, pentsamendu negatiboen entrenamendua, ez da, egiteko ere. Noiz izaten du kirolari batek kirol psikologo baten beharra? Bueno, Maialenek zerbait garrantzitsua esan du, eta ez dela gauzak gaizki dijoaztenean bakarrik psikologo batekin lan egiten baizik eta une oro ez. Lan fisikoa aurrera ematen dugu denboraldi osoan. Zergatik ez entrenamendu mentala. Eta nola egiten dira entrenamendu mental horiek? Bueno, kontsultaren arrazoiak bi bide dituzte. Bat izaten dela zehatza, hemen zehaztasun hortan entrenatzailea edo kirolaria badaki bere arazoen iturria zein den, eta egoera konkretu bat nahi du landu eta hobetu. Eta kontsultaren beste bigarrengo arrazoi hori izango zen zehaztu gabea, ez? Hemen kirolaria edo entrenatzailea ez daki oso ondo zein den arazoen iturria, eta egoera konkretua baita ere nahastuta, ez? Ez dago hain garbi. Orduan, hor bai bi kasuetan, atariko elkarrizketa bat egongo litzateke, entrenamenduen behaketa bat, txapelketen edo lehiaketen baita ere behaketa bat, eta hortikan aurrera lan psikologiko hori planifikatu, ez? Zori txarrez, garai batean, Josebak esan du, zuk ere esan duzu, ez zegoela horrelako figurarik, garai hartan ere orain on egiten baldin badu, garai hartan ere on handia egingo zuen. Hori da, daukagun aukera orain, pixkat Maialen eta Beloki bezalako pertsonekin, ez? Ezagutzera eramatea, tabu moduko hori, jadanik pixkanaka badijoa baztertzen, ez? Egia da, berriro ere, entrenatzaile eta kirolariak, goi mailan dauden kirolari eta entrenatzaile horiek bisualizatu egin dutela eta normaltasunera eramaten dutela gure figura, ez? Eta kirolaren arabera aldatzen da zuen lana? Txirrindularia izan, futbolaria izan, edo joko olimpikoak prestatzen ari den kirolari bat izan, edo herri kiroletan ari den. Bai, ezberdina da, bi motatako kirola daudelako, ez? Bai talde kirola eta banakako kirola. Orduan, gure figura talde kirol batean, estafaren barnean dagoenean, bi motatako lan egiten dugu. Lehenengoa izango litzateke kirolariarekin zuzen lan egin, saioen bidez lan egin, eta bestea, kirolariaren inguruan dauden pertsonekin, hau da, entrenatzailea. Hori oso garrantzitsua da, ez da? Entrenatzailearekin lan egitea. Entrenatzailearekin lan egitea garrantzitsua da, zeren eta bera da denbora gehien pasatzen duena kirolariarekin. Orduan, hor entrenatzaile kirolari arteko komunikazioa ezinbestekoa da, ez? Kirolaria batzutan ez du, batzutan edo gehiagotan ez du erabakitzen jolasten duen edo ez. Hori entrenatzaile erabakitzen du. Bino, bai entrenatzaileen lana izan behar duela, kirolariari partekatzea eta ezagustaraztea zein diren beraren indarguneak, ahuleziak eta zerk ematen dion taldeari. Orduan, hor komunikazio hori garrantzitsua da. Eta gainera komunikazio hori hainbat ezaugarri eduki beharko luke, ez? Lituzke, alde batetik informazioa osoa ematea, komunikazioa atsegina izatea, hau da, mehatxuri gabe, konstruktiboa, ez? Positiboa izatea, informazio osoa ematea, ez zati bat,
ezaugarri horiek, ez? Eta zuk azpimarratu nahi duzu kirol psikologoak estafaren edo ekipoaren parte izan beharko lukela, ezta? Teknikari bat gehiago izan beharko lukela. Bai, batez ere, taldekako kiroletan, ez? Futbola, saskibaloia, eskubaloia, bino baita ere, bakarkako kirolean baita ere talde bat dago hor atzean, ez? Kirolariaren atzean talde bat dago, ez? Fisioa dago, entrenatzailea dago, prestatzaile fisikoa dago. Orduan beti badago, naiz eta taldekako kirola, handiagoa izan, bietan nagusi, ez? Gure figura. Fisikoki ongi egon gaitezke psikologikoki ez baldin bagaude ongi? Sarritan, aspektu taktikoa, teknikoa eta fisikoa berdin dituzten, o antzekoa dituzten kirolarietan, nun dago aldea? Alderdi psikologikoan, ez? Buru gogortasun hori, edo norberaren buruarengan konfiantza izatea, hori da, ez? Bino besterara berdin, ez du balio psikologikoki oso ondo egotea, teknikoki mugimendu txarrak baldin baituzu, edo fisikoki ez baldin bazaude prestatuta. Orduan, buruaren eta gorputzaren oreka bilatu behar dugu.